Baten komentu ninduten Bartzelonako Unibertsitate Autonomora itzaldi bat ematea. Eta pasillotan topatu nuen ikasle bat, zigonaloko bandeja batekin, zintzilik alepotik, azenario pastelak saltzen. Eta zan nio, azenario, zer dela eta izia saltzen, da saltzen, bueno, unkariako diroa bialtzeko. Irudi horreko zonda direz, tendula ze gertatu zen unkari itxiraren ondoren, ez? Bartzelonako Unibertsitateko ikasle bat aizen azenario pastela saltzen, ez du nasko irabaziko pastel bakoitzakein, baina gutxienez bere aportazio intzuen horkin, ez? Bueno, arratsaldeon, irekin batera dute Jose Mari Sors, Arantxa Iraula eta Enekoitze Ez Naula, Arantxa eta Enekoitze Egunkariko kazetariak eta Berriako kazetariak, biak alabik kazetari eta lankide bikainak, eta Jose Mari Sors, beste Egunkariako Administrazio Kontseiluko kidea izan zen, txizutenean eta bigarren auzialdian edo atxilotu zutena. Saiatu ziren gutxikitzen, saiatu ziren Euskal Herria eta Euskarazko unkari gabe uzten, saiatu ziren gure gainean akusazio larriak, bueno, inzituzten, saiatu ez inzituzten oso larria botatzen, saiatu ziren gure kazetariak, gure lankideak etxera joan zitezen negarritera, zauriak miazkatzera, baina gure lankideak zuten horien, zire etxera joan. Parkean bertan gelditu ziren. Ni parketik eraman nindutenean, izan nintzen azkena Egunkariako egoitzatik atatzen. Giltzarra joan ere aurrean jarri zuten, langile batean jarri zuen. Eta ordurako edo orduntxea iziren ja batzar bat egiten gure lankideak. Bere burari ginduta egun horretan Euskarak eta Euskal Herriak bere Euskarazko Egunkari bat izango. Egun horretan bertan, ezan dik ez dakitza bat duretan. Eta lasa izan zen, egunero Egunkaria aterazen duen. Eta Egunkariaren ondoren etorri zen berria. Egunkariako operazioak eta gero berriarekin gertatutakoak erakusten du herri honen herrietan daun indarra, daun ekimena, daun sasoia, daun gogua esateko gu herri bat gara, daukagu gure kultura, daukagu gure hizkuntza, inork ez du eginduko guk euskarazko egunkari bat edukiko duen ez du edukiko, hori bakarrik irakurlek, eroslek, eraki dezakete, eta gure lankideen, kemenaren eta herritarren laguntzaren uztardura horrek ekarri zuen berria. Egunkari baino Euskaldun Egunkaria baino Egunkari hobea. Oso lazen, Euskaldun Egunkaria hobea. Salmenta handiagoekin, orrialde gehiagoekin, langile kopuru handiagoekin, ekonomia handiago batekin, publizitate gehiagoekin, beraz kontrako eztarritik atatzetzaileen kolpea Auzitegi Nazionalari eta bereziki Auzitegi Nazionalean agintzen zuen Guardia Zibilari eta berez inteligentzia zerbitzori. Beraz, eskerrik asko duela 20 urte eta geroztik eta aurretik eman diguzen babesa eta laguntzangatik. Gure kemena hankamoz gelditu gelitzak ez zuen babesarik izan ez bagenu. Era askotako babesa jaso nuz, kolektibo, sektore, normanako, antolatuta, antolagabekok. Eta guretzan, netzako oso pozgarria da, jendeari izatea, Tolosan ateratzen dira kantujirakok, eta kantujirako izatea. Baina zuen kantujira sortu zela Euskaldunen Egunkariaren ondoren, eta ondorioz Euskaltzale talde batek erakizun guazen alde zerrea kantatzea, eta askotan kontatu eta kantu jiran dabiltzen dako asko gizakite kantu jira hola sortu zenit. Beraz, eskarrik asko, segi gure herriko kaleak zuen kantuekin alaitzen, nabarmena da azkeneko gu jortauetan desente obetu zuela kantatzeko maila eta beste tono operistiko bat hartu zuela kantatzen. Beraz, animo eta segi bizko, aurrera. Thank you.